Jaurlaritzak eta Euskadiko Lan Sozietateak 2,5 milioi euroko funtsa sortu dute enpresaren kapitalean langileen parte hartzea haunditzeko. Tapia Sailburuak eta Carlos Pujana sozietate horien presidenteak sinatu dute funtsa. Batez ere, enpresa txikiei zuzenduta dago. Bazkide aldaketa egin nahi dutenean, enpresa berria sortu edota zailtasunak dituzten enpresetan langilek enpresa euren esku hartu nahi dutenean eska dezakete diru laguntza. Helburua, enpresetan egungo langatazka baztertu eta giroa hobetzea. Giroa errazteko, malguagoak izateko, transparentzia hori hainbat eta hainbatetan esaten duguna baita ere areagotzeko, eta azken finean gure enpresak demokratizatzeko.